Eta hasi dira bat, bita iru, tira kata, tira kata, ui! Eta hori atera ezin, ai. Banik ez dakatik darrik, eta nik ez dakatik darrik, eta zer ikko dugu, banik ez dakit, eta nik ez dakit, eta hasi dira pentsatuta. Eta aitonari laugarren bombillak estu zitzaion kaskazurraren erdian. Eta intzion aitonak, oio ari da, oio! Baina, bendi xabele badak ez duzera esan zuen, oio mordoiok ez du indarrik. Eta izen bat atisak zer esan zuen, oio mordoiok ez duken denik. Eta amonarra monak zer esan zuen, oio mordoiok ez du sasoi, aitona jola azkagin zuen buruan. Samasori? Atzamarra, tente jarri zuen. Eta sanzion, beri Manueli, beri Isabeli, oio mordoiok indar gutxik, oio mordoiok kenen gutxik eta oio mordoiok sasoi gutxik, lagunduko digu argi ateratzen lurraztik. Eta etorri da oio mordoiok. Eta bere moko txikiaz, keldu dio beri Isabeli, gerritik, beri Isabelek izenak atixari. Izenak atixak, amonak, Aitonak ardiari eta bat, dita iru, hasi dira, tiraka, eta bera, ardia dute atera, eta ipuin honek du, akak behar, eta txalomi bat ardiari.